Atzo, Donibane Lohizuneko luxuzko hotel batean ezbeharra gertatu zen. Sute bat piztu zen, 76 urteko emakumezko bat hil egin zen, igogailuan sartuta, bertan trabatuta eta kea arnasteagatik. Goizaldeko 5:00 aldera gertatu da ezbeharra hemen Donibane Lohizuneko Gran Hotel ezagun honetan. Zehazki 6. pisuan piztu da sutea, bertan bizitzen emakume batek emandu abisua, izan ere hemengo gela guztiak ez dira hotelarenak, azkeneko pisuak alokatzeko etxe bizitzak dira, eta bertan bizitzen emakume batek emandu abisua, eta bera izan da hain justu hildako emakumea. Igogailu hartu du, eta bertan ez aurrera eta ez atzera gelditu da, eta azkenean itota hilda. Hemen oso ezaguna da hotel hau, Donibane Lohizuneko hondartzaren parean dago, eta ikusten duzuenez, azkeneko pisua erabat suntsituta gelditu da. Badie 3 estaia hoteladia, eta gainean badie 2 estaia alokatzekoak, apartamenduak. Eta hor, sua gertatu da bortzak eterdietan, sua, eta Andre bat alerta eman du, bomberua, oiu, eta maluruski horrentzat hilda, Andre hori. Guain eman dute ura asko sua hiltzeko, baina urare erori da hotelen guztian hor. Beraz, gelditu da azkeneko pisua suntsituta suarekin, eta gero hotela urarekin ere kaltetuta, ez? Urarekin aski materiala eta hori sofritu du asko. Orduan, ez dakit baten noiz posiblego du ez irikitzia horreik. Donibane Lohizunen oso ezaguna da hotela hau, ez? Luxuzko hotela da, eta hemen ospea du, ez? Fama du. Famatua da, behazu nola den, playa onduan, eta badu azpian ere badu talazo txiki bat, azpa txiki bat, eta hotela famatua da. Bitartean bertan zeuden beste bezeroak, orain une honetan nora eraman dituzte? Jendiak, hoteleko jendiak, alerta emanta, horiek denak atiatu die, eta bertze hoteletan hemen talazoan horiek emanatia. 40 suhiltzailetik gora egon dira sugarrak itzaltzeko lanetan goiz-goizetik, zehazki Angelutik, Hendaiatik, Donibane Lohizunetik eta Senperetik etorritako suhiltzaileak. Hemen inguruko bizilagunak eta dendariak ere ezin sinetsi daude, izan ere hotel hau hiriko ikurretako bada. Donibane Lohizunetik Nerea Olaso, Euskal Herria zuzenean.